arte ez da, notarizio biherrak edo informazioen batu eta ordenetan alegin duga, topo zen izenak eta hori da noi kontrastau eta daukegun eskein kotzugu jasogun moduen, ezta? Gauza batzuk ondino argitzeko daz, beste batzuk ezin gauz seguramente inoz argitzu, hori gaitxik iztuz algo bat erlako, baina, bueno, gaur ramenaz eta horrego seguramente etorrekoaz, beti pilan ogota seixen, ogota mazazpikoa pilan ogota seixen bombardeo hau bela inguru hau dan hau, Gernikeko oso zaune da eukiban magnitud diatxik, baina ez deko horrek importantzia gitxia hemen pasau zenak, ez? Goxin goxaz izan bombardeo hemen, ezan bombardeo simple bat izen, kaino batzuk edo artilleriz egin inaldaen modun. Abioiekin bombardeo ben eta bombardate gero abioiek eukezan metalitakin jentie ametalla hori ben, ez? Orduan, intensio zuzena zen, hemen euen movimiento dana jentie hiltzeko, ez da? Ezan Muntxibartarren kontrako eraso bat izen bakarrik, bakizu frentie hor, gure Etxebarrite markin eta, bueno, bai ondarrotik eta ez, Arabara arte frentie estabilizatu zen zazpilien, eta aprilen hogeta lauen, dara bateun aurretik azten da pixkat, indarrak aldatzen azten die, Elgeta partine fasistak apurtzen dugu frentie, orduan azten daia, frente hori apurtzen, retaguardia, eskapetan, hori udari eta milizianoek. Hori apurtzen azten da, fasista sartzen hasi ziren ja, 24 arratzaldetik aurrera, orduan, pentsaizuan dizelako desbandadi dauen Bizkairutz, Bilborutz, orda burdin izi eta aldan moduen defenditzera, eta gure partiek, Lehartibai eta Kostaldeako partiek eustotze aldabe moduen 27 arte. 27 atzaldera arte, eustotze defenditzen bazterrik eta azkenengo zati horretan arte. Zezan ego torraz, hiru egunin edo zer pasau zala, pentsau Muntxibarrek zenbatiko zu 1000 biztanle orduen, 1.000 geisha? Bueno, hor, 1.000 geisha, hortik aparte hemen eusan errefusiatuek, Eibarko jentie, Ondarrotarren bat bai, gerratik, frentetik alde eta atzeraua gatu zienak, hori eusan milizianuen, budarisek, errefusiatuek eta eskapetan euen edo norrez, gehi herriko jentien. Hori zan hemen 26 euena eta gure ustez hori gaitzik inbesteko zelan esaten da, inbesteko intensionalidadi, movimentu neuen agente eskapetan dana, hiltzeko, ez? Orduan benetan, minitzi izan helburuek eta kalte personalak edo zerako bardeuek. Hortik ona, Burgostik, abio hondixek eta Gazteiztik abio txikixeko kombinaute pasadak egizitzuen goxien. Orduen, bomba bat aztuenen, hemen ja pausizan bomba batek, babestute, Zubitien babestute guezan, familia bat eta beste lau bat puestos hau mentzet, hile izitzuen, ezta? Hone, ezaten dut familia hau refusiatu ezien, Maiobitxik eta Argutik eskapolteko familia bat, eta, bikotie hil zen, eta beron, 15 hilabeteko alabide ba, ezta? Beste alaba bat bauen, zauri oso larrizek eukizitzun, eta oitan urte batzuk izan, eta bizitza zuen egon da pixkat, bombardak eta horren konsekuentziak sufritzen, ez? Beraz, entrevistitzeko ginela egin zan, baina hermozitzuen entrevista batzuk hermuko trompeten entzurri aldizka izien, eta gero, alabiaz berrein eta bebai, azkenengo operazioei ez, arpegi dana deskuderotzen eta lan, puntu bat ez da izerren, itzau, no zeitzen, azten dago eta mazeixen beran kalbarizu eta maitzen da franko izan. Hemen ikusitzuen, gorpu horrek eta hemen parkeoen lekun enterrau behar izan zitzuen. Fosa komun bat izan zen, handik eta mar bat urtera edo, txeo dela eta hortuko obra batzuk dila eta esuma hogin ben eta eru zitzuen arte. Baina ikusteko, hortik torri ziren, abioiek, ez da, buzna libran dalakoek, eta hemen emoten dago, holako pum, ez? Kargak soltetan guziela, pum, zenaz, linea erreta baten eta paralelo baten. Eta hemen jauzi zen holako bomba handi bat.
Bueno, abioiek bi izen ziren abioiek erabiltzitzuenak hemen batez be. Kondor lekine alemanak izen ziren eta bat zen Junker Z-52. Kopuntzen espana 18 metro inguruko abioiek. Berezien gentie eduteko asmoeteko abioiek, unko moduko komerzialak edo olako. Baina, gerrarako preparatu zituen, orduan nintzen olako depositio moduko batzuk ipini, 50 kiloko bombak, ostekuk edo, amarrekuk edo, diferentik eduteko, ez. Orduan, baina mota bezituen, diferente kargau eta, orduan, pixkate, igual frigolizetik da, baina baukuz olako pasada batzuk egin zelan izena zan edo, eta honek emoten dau, larrei ziurtatu barik, horko pasada baten, homenik zuzen, horretek konzela, bum. Eta hemen gauzan bat, eta hemen, izton zurruiz bat, eta, beste bat bai, eta, mintxe apurtu. Eta lehen esan dugun hortuko be, seguratik hilera bardine josiko zen. Bai, horre moten dauk, enteintza zu ez da, atorrela hor, erain leikela, handutzako Isabel hiltzi bai. Eta holan espadage, zail izateko, Isabelek, gero kontako, baina burun eridatxo bat baino ez zeuken, hiletuko benean. Orduan, baina, hau da, gertuko bidea. Frenteko noteiziak kazetari estranjeruek. Bata zen Martin Conan, eta besti John Steele, eta izaun ezin, internazionala. Itxena zen, noteiziak redaktau, eta gero presa estranjerora gerriketik, eta hemendik pasau, eta bastakio bat nago mozin, kalamorea edo azterekera, baina, eta bidien, hortaz eixen, berak idatzizelagoan eta hau pasabakon hemen. Arbasegiren zuntxiketak oztopatzen zuen gure aurrera bidea. Lau gizon zeuden bilik elizatik gertu. Suposatzeu diela horko josakoek. Gizon, trauzinoi da orduan gizon pertsona, ez? Bi baserriren errautzak zeuden errepidean. Eta muinoetan gora eta bera ibili ginen, sekula ez bezalako bombazulorik handienak ikusten. Beroak eta metal kiratza zeriela oraindik ere. 7 metro sakon ziren eta 14 metro diametroa zuten. Haiek ilargi krotera ziren. Txundituta zo egin genien. Bapatean gure atzeko muinoan joka hasi zen Elizako kanpai txikia. Bi apaiz zahar eta herritar batzuk ikusi genituen erorka joaten hondakinen eta belar erauziaren artean dorreko atearen aldera. Gero, herria isilik, ezer ikusteko ez. Ez, baziren, kea zerien etxeak eta hormetako zuaren arrasto krisak. Ipar mendebaldeko muinotik, Gernikaldetik, 6 eiza hegazkin etorri ziren formazioan. Lehen ez da 18ko gone txikixo bizien, baina askoek bizizioek. 10 metro da, edo sortzi doztarik ondo, baina askoek txikixoek, bombak eukizan eta baitzen metraietak da. Oso bizkor zetozen, horizontalki eta zuzenean, eta berehalako gerra adierazten zuten haien motorrek egiten zuen soinua. Segundo gutxitan herriaren gainean ziren. Hain behetik zetozten non begi hutsez ikusten baiziren pilotuak eta hegazkinen zietasun guztiak. Alemaniar Henkel 50 eiza hegazkinen gurpil apartatuak eta mutur luzeska. Izkienzelek eta Zune Blankek Gasteiztik ikarri zituztela esan zuten hegazkin berberak ziren. 6 Henkel 51 bataileko formazioan. Bandetan beranekun, horti datoz eta barriro, salbezekin pueda, ez? Bombaren zulua zela, eskutalekurik oberena pentsatu benuen Christopher Hoffmanek eta biok. Bi saltotan sartu ginen barrura. Han behean tokiak ez zuen hain segura ematen. Oso zabala zen eta zeru gehiegi ikusten zen. Baina zulo bat zen eta gu itzala ematen zuen tokian etzan ginen. Igeltsu eroriaren eta bomba zatien gainean. Herrian ezen ikusteko moduko bota zituzten eta plazara tiro egin zuten metralladorez. Harik eta oraindik zutik zeuden teilatuetako altz guztiari zu egin zioten arte. Zirkuluak eginez begiz jo gintuzten gu biok. 15 edo 20 minutuz gure zuluaren gainetik ibili ziren abailetan jaitziz. Beren ametralladorekin 200 oineko altura dira egin. Itzena zan, ibili, disparau eta alde, ezta? Eta esaten da bena da, 300 metroko alturan inbela hemen bombardeo ez. 300 honi gehitzen motzeu 300, balizta totorikako alturan edo goratxua oso bat.